30. urteurrena ospatuko dute aurten Eibarko udalak eta bi Gipuzkoak sustatutako Toribio Etxebarria sariek. Iraiaren 15ean aurkeztu dute berrikuntzekin datorren 30. edizio hau. Euskadiko ekimen ekintzaileak bultzatzeko eta ekintzaileak euren jardueraren hasieran laguntzeko sortu ziren sariak. Eta asmo horrekin ekimenari, berrikuntzari, gaitasun ekintzaileari, sorkuntzari eta enpresa garapenari lotutako balioak sustatu dituzte 3 hamarkada hauetan. 30. edizio honetan bi berrikuntza daude, alde batetik data pandemiaren eraginez atzeratu bai da, eta bestetik espezializazio estrategikoa izeneko sari berri bat emango da. Es decir, lo que queremos es que aquellas empresas que demuestren una especialización en algunas de las líneas estratégicas que el propio ayuntamiento tiene sirvan o sean también reconocidas por parte de estos premios. Las manufacturas avanzadas, especialmente mecánica de microprecisión y robótica, energía y deporte. Creemos que son ámbitos en los que tenemos que seguir profundizando y muchas veces reconocer el trabajo realizado sirve para animar también a quienes trabajan en estas líneas, ¿no? Toribio Etxebarria sariak bi mailatan banatzen dira, enpresa asmoak eta enpresa berria. Maila bakoitzak 10.500 euroko saria dauka, laguntza, prestakuntza eta aholkularitza programetan parte hartzeko aukerarekin batera. Badaude, gainontzeko sariak garapen teknologikoan edo nazioartekotzeko prozesuan laguntza behar duten ekimenentzat ere. Gainera, Eibarko udalak bi sari berezi emango ditu, hirian ekintzailetza berritzailearen eta teknologikoaren aldeko apostua indartuz. Eibarko enpresa eta espezializazio estrategikoa sariak emango dira urten hain zuzen ere, jatorria Eibarren duten edo Eibarren kokatzeko konpromisoa duten enpresei zuzenduta. Los premios Toribio, bueno, además de que los llevamos en el corazón, ya 30 años, clarísimamente han sido y son un referente, y vuelvo a repetir, más en estos momentos en donde con más énfasis tenemos que poner el punto de ayuda y de apoyo a los emprendedores y a las empresas. Proiektuak aurkezteko epea urriaren 14an amaituko da. Sarien helburu nagusia, Euskadiko industria sarean berrikuntza kultura sustatzen duten ekimenak indartzea da. Claro, cuando ya haces eso es cuando te alejas un poco y coges la perspectiva.